Naia naiz eta gaur senatura etorri naiz indarkeria gineko-obstetrikoa zer den azaltzera. Indarkeria honek emakume gehienoi eragiten digu eta horregatik garrantzitsua da alde batetik zer den ezagutzea eta bestetik senatua bezalako erakundetatik neurriak hartu daitezen osasun erakundeek indarkeria mota honekin bukatzeko eta bestetik sistema judizialak ere modu eraginkorrean erantzuteko salaketa jartzen duten emakume eta erakundei. Nire bizipen propioaz gain, urte guzti hauetan emakume askoren testigantzak jaso ditut eta erakunde eta emakume desberdinen babesa eta gaur apur bat denen izenean natorni, denen bizipenak soinean hartuta eta guztiontzako justizia eta errekonozimendu eske. Nazio Batuen erakundeak eskatzen duena da batetik osasun sisteman indarkeria hau gertatzen dela aztertzeko, bestetik osasun profesionalak formatzeko eta sistema judizialean dauden profesionalak ere formatzeko, batetik emakumeek osasun sisteman bizi ez dezaten eta bestetik bizi dutenek salaketa jartzen baldin badute indarkeria hau indarkeria matxista den bezala, akonpainamendu judizial egokia izan dezaten. Gaur senatuan osasun batzordea izan dugu eta bertan Naia Alkorta Gipuzkoarra egon da gurekin. Biolentzia obstetrikoaz hitz egin dugu. Bera delako emakume gipuzkoar bakarra lortu duena nazio erakundearen aldetik aitorpen hori, biolentzia obstetrikoaren biktima izatearen aitorpen latz hori. Beratzean, milaka euskal emakume gaude prozesu horietatik pasagarenak eta prebentzio zein interbentzio neurri egokiak jaso ez ditugunak. Horregatik, gurekin etorri da bere testigantzaren eskutik sistema publikoan zer aldatu behar den entzun dezakegulako. Nazio Batuen erakundeak 3 diktamen atera ditu biolentzia obstetrikoa jasan duten emakumeak defendatzen eta 3 horiek Espainiako estatuari dagokio. Horrek esan nahi du gure ospitaletan, gure osasun sistema pribatu zein publikoetan horrelako egoerak ematen direla behin eta berriro, 3 kasu horien atzean milaka emakume daude. Datuek diote, Espainian gaur egun ume bat izaten duten emakumeen artean 40% jasaten duela horrelako biolentzia matxista bat. Naiaren testigantzaren bidez, jakin dezakegu zer failatzen duen sistema osoan, bai sistema judizialean, bai osasun sarean edota gizarte zerbitzuetan. Bere testigantza oso baliagarria zaigu jakiteko zer pauso eman behar ditugun eta eman behar dituzten gure instituzioek biolentzia matxista hau prebenitzeko eta berriro gertatu ez dadin.